Aipatu bezala, Sustraiak Adarretan diskaren aurkezpen kontzertua izango dugu ostegunean, arratsaldeko 7:00 San Agustin Kulturgunean. Ekitaldiaren eta diskaren berri jasotzeko, proiektuaren sortzailea eta bultzatzailea den Ander Ercilla musikari Durangarra dugu gurekin estudioetan. Lehenik eta behin, egunon, kaixo Ander. Egunon, bai. Sustraiak Adarretan, izenburutik ere indartsu datorkigu, ez? Konta iguzu, definitu beharko bazenu, zer esango zenuke, zer motatako diska da? Bueno, horre, hemen apurrak gorpuzten diez, nik darabila zen ideia batzuk, betidanik, ez? Osea, ni murgiltzen hazen esan daigun mundu musikal horretan, holako, erakusten dut hor apurrak nik mugitzen hazen mundu, ez? Eta orduen, proposamen iguel, apurrak desberdinak izen ditxekezenak agertzen die diskonetan, baina erdigune bat da, nik usteot, eta da erdigune da, iguel tradiziotik datozkigun ideia melodiko eta ritmikoak, ez? Osea, lehen gai horrek, musika lehen gai horrek, deko guzena gure kulturan, ez? Gure Euskal Herriko kultura musikalean, eta lehen gai horrekin lan egiten dut, ez? Da, apurua, horrek emotutzo nik usteot batzen dau hemen hartzen da lana, ez? Esan nahi bereziren bat aldeko izenburuak Sustraiak Adarretan. Bai, esan gure dago apurua, Sustraiak horrik erruetatik dekogun gure kultura musikala, ez, gure kantutegitik eta gure historia musikaletik sustraitan daukagun materiala hori, zelan hortik etorritea adar desberdinetatik emoten daben fruitua, ez? Hori bai, horretik izena apurua bai doie lotute hemen agertzen danarekin, ez? Bale, dirudienez, zeure diskak badeko 3 lerro edo hildo nagusi modukoan, bertsoak, poesia, folklore eta tradizioa ere aipatu diguzu. Nondik datorkizu gai hauek lantzeko grin hori? Hori betidanik, hori nik uste dut nire sortzaile bidien hori erdigune bat izen dela. Adibidez, nire proiektua Maraun proiektue 2002koa, aspaldikoa, baina hor materia horrekin lan egin gendun, ez? Gure folkloretik eta gure kantutegitik eta datorren material musikala, melodiko eta ritmikue, eta hortik abiatute proposamen hori egun nien jarri, eta batez be improvisazio erabilitez egunera ekarri hori material hori, ez? Eta hiru ari ero hiru adar, baina apuro baturatute datozenak, ez? Alde batetik izango litzeteke, diska honetan agertzen diezen 3 kanta jotzen ditugunak hirukotera, Ander Garzia kontrabajoan, Iñaki Jaioketanik, 3, eta egiten dugune, kasu honetan da, nik proposatzen dute, kasu honetan melodiak, 3 melodia 10, kasualidades da, 3 melodiak iparralde dira, ez da nik holan aukeratu nituelako, baina, zelan baitero, melodia horrek eragin bat egin duztien hiri, eta hortik abiatute, nire proposamena da, hori Iñaki eta Ander egine konpartitzia zuzenien, eta gero hor 3 sartzen gara, elkar improvisazio baten, eta ekartzen dugu egunera orduko material, melodiko eta ritmiko, ez? Baina egunean jartzen dugu, zergatik jartzen dugu egunean, batien egiten dugu gulako. Hau da, gure saioetan improvisazioek hirukotean ari garenien, erdigunie da. Eta orduen abia punto bada hori, ez? Eta gero abia punto horrek eramaten gaitu, bide batera edo bestera, baina egungo momentu, ez? Hori da alde batetik. Beste ari bat izango litzeteke, kantutegi zarra nik beti ibinaz kantutegian harakatzen, ez? Bai Azkuero eta Donostin kantutegi zarrak, eta horra apur bat ez da berreskuratzi ez da nik ez dute ezer deskubritzen, ez?
Zangurote alde hortatik ez dute berritzaileena izenik, baizik eta, bueno, nik egiten du nire mundu musikala plazaratu ez. Eta, bueno, hor bai dago apur bat, lehengo kantaera zarratik lehengo kantuek asko instrumentu bat egiten ziren, eta orduen metrikak egokitzen die melodiara, ez? Eta hor metrika, bueno, interesantik agertzen diez, ediezelako, bi eta hiru erritmika amalgamak deitzen diogun hau, hiru eta bi nazten diezenak. Eta orduen besteari hori hartute, pentsatu neban, bueno, apur bat eolako bertso batzuk abestie, eta horretarako Igor eta Unai enredatu nituen proiektu honetan, eta eskatu nutzien, ia preste hongo zien, nik neukazen melodia horretik idatzike, nire kantu diez horre diez nire melodiak, kutsu sarrien idatzike, eta haurek melodia horrei, bertso doinu horrei jarri utzie hitzak ez. Eta gero hirugarren Aritz hemen diskoen datorna, da beste ari ni beti landu dutena da poesia, nik asko maite dut poesia irakurtzie, eta poesia horrei musikia jartzie. Beti ere, poesia horrei fidela izetie testuei eta testue ulergarri egiti, ez? Testue jartzie apur bat doinuaren, bueno, ez da egite ganien ero, baina behintzet melodia lagungarri izin daikela, testu hori ondo ulertzeko, ez? Eta, bueno, hor berreskuratu duaz bi poema Luigi Anselminak lehenekurukin bere poema, hainbat poema grabatu genduzen, eta bi poema horrek izarok, nire alabak izarok abesten dituena, baina zeraiki, horre pandemian idatzi txegu esan, eta beretzat, bera pentsetan idatzi nago zen, zean, txien gen denien, ni piano jartzen nintzen, da, bueno, horre hiltzen nintzen, testuek gora eta bera, da idazten, da, orduen bera, etxien eguenez, beragaz, eta, bueno, berak zelan ondo abesten daben, berentzat, beragan pentsaute idatzi nago zen. Eta gero, tartien, Elena Olabe, hori nik oindala gitxi deskubri denoan Durangar poeta gazte bat, nire alaben, matxaren alabien lagune, eta, bueno, izugarri guztabiatan, batez bere heldutasune, idazterako orduen eta harritu nintzen, eta Elena Benreda honeban, beste melodia bat baneukani bueltaka, eta pentsatu nahi, jode, Lenari galdetuk utzetia preste gongo litzateken melodia honeri testu bat irazen, eta Lena, Ikusten dugunez, hainbat bide lagun izan dituzu proiektu honetan. A ber, zuberti, izugarriako zuberti, alde batetik, olako, goi mailako zangurote, bertzolari idazle eta ez bakarrik inguruen eukitie, honek irurek, Igor Unai eta Elena, Durangarre diez irurek, euren kalitatie, eta ganera, urbilekoek eukitie, ez? Urbilekoek eukitie dekon konplizidade puntu hori, olako proiektu baten enredetako, badeko bere, ez? Eta, euren prestutasune, eskertute, ez? Hori bentaja bada. Eta Lui, niretza da, poeta bat, Euskal Herri mailan, huele ez talan ezagune, baina niretzako da puntako poeta bat. Eta gero musikuek, zer esango dut, Ander Garzia, Barakaldokue, aurreko proiektu batzuetan igaze jodabena, niretzat izen da, suerte bat bera ezagutzie alde batetik. Gero lagun izetie eta bera joal izetiez, Ander Garzia Madrien bizi da, bera mobitzen da maila bat, jazz munduen oso maila altuen, ez? Estatu mailan. Iñaki Jaio, betiko nire lagune, eta nire proiektuetan enredaute ondana. Eta gero zubertiekin, eta ze kantu horre pop kantu entzat, nigurenan gitarra basartzie, eta Aimar Arejita lagune bebaiz, beragaz itoitzen tributue, urte batzuk ibinitzen espaloian deitzen zantaldia, urte batzutan ibinien alkarrez jotzen, eta bardin, enreda hone preste hon zan, eta alde horretatik, zuerte handizolako musikuek, ezagutzie, ezagutu, eurekin jodotelako, eta preste gotie proiektu honetan parte hartzi. Gero Matxalen, ni alabie biolontxeluaz, gure nebalako, ikutu gure neban abesti egiten, pop kutsu egiten gure neban kutsu sokan kolori esartzie, eta txien neuken, zine alabiek biolontxelo goi mailako ikasketak bukatu dauz Iruñan,
Eta gero, beste iruñar trompetista eta trombonista bat, Julen eta Álvaro. Julen ezautzen eban, broken egaz jotzen da, jentie, eskarmentuzko jentia, ez? Da, orduen, alde horretatik, suerte itxela, segero kontunekin bida, zuzeneko grabaketa bat izen zala, zuzeneko grabaketi suposatzen da, momentuan jotzen dizela bestilek 2 aldiz goiti bera, eta behar dozuz musikoek erantzungo da bienak olako gora baten. Badakigu baita be, proiektu honekin edo diska honekin Durango sortzaileen leku bekaren irabazoetako bat ere izan zarela, horrek eraginik izan aldau azkenengo, ez dakit, emaitzan. Eragin handize. Alde batetik, epatu behar da, eskertzeko edala, udal batek, olako proiektu bat martxan jartzi. Hau da, sortzaientzat eta kulturantzat postura bat eki eta diru laguntzat eskaintzi. Nik ez dakit beste inune olako kontesto baten egin dan, bertako sortzaientzat, ez gauden egoeran bakarrik, gauden egoeran, olako da, baina hortik gainera, gaur egun kulturak dekon garrantzize, zangurot, gizakien erdigune bada, gizaki baten, zer esanik ez, ume baten garapenien, ez dakit, ni badakit, nik usteote ez dauela, ez deko behar dan besteko tokirik, ez, umien garapeneen, kulturak, ez? Eta kultura esan gure dut, guztire, kultura universalki behiratute hitza. Eta holako postura bat ekiu delatxe batzek, diru laguntza batzuk eskaintzie, harritu egiten da, ez leuke harritu biherko, izen biko horretzeteke gauza bat, naturala, baina ez da. Eta niretzat izen da suertan dizez, nila baneunkan bueltaka buruen proiektu hau eta ja grabatzen sartzie, eta justo hori, udapartin ustaien urten zien honek beken zera deialdi urte ban, eta ni baia banengoen estudiora sartzeko asmotan da, orduen ineban dosierra beten eban, ineban aurkezpena, bitartin hasi nintzen ja, estudioko kontatu egiten eta ja gauza batzu grabetan, gero diska bukatu zenarako ja baneukan jasota ni nintzela bat, eta gero udazken aldien bukatu zen diskoe, nazketak eta bat, eta horrek 5.000 euro horrek, imaginau zinke moduen, nik estudio paetako CD-en kopilak, diseinue, ez dut esango etxata diru sobrauko, baina, itxerezko laguntza da, eskertzeko laguntza bat, eta ganera gero aurkezpen bat Durango neiteko aukera hori, Egia esan, diskari buruz ari gara berbetan, egia delako diska kaleratu dozula, baina hasi gara baita bezaten, ostegunian arratsaldeko 7etan San Agustinen aurkezpen kontzertua izango dozutela. Zer motatako ekitaldia izango da, oso fidelak izango alzariet diskara, guztiz desberdina eta improvisatua? Izango da nahiko fidelak diskure, hombre, 3 kantak, gu jotzen dugu zenak 3 kantak Ander Iñagiketanik, Ander Garziak Iñagiketanik, 3 jotzen dugu zen abesti horrek, proposamenak melodiko ediez, bat-batekotasune erdiguni ezelan da, ez da izango disko modukoen kantie. Hori hartulike beste norabideat, baina, hori ez da garrantzitzuena. Garrantzitzuena da, gure musika eina dau zuzenien eskaintzeko. Orduan zuzenien beti irebaziken dago. Zergati, sortzen dalako komunikazio bat entzulie eta jolin hartin. Eta hori da topatzen dugun, ez? Sortzi hori, elkargune bat horrez. Eta alde horretatik, hori izango da, baina hori puntoa aberasgarri moduen. Gero beste kantak idatzik dauzenak, pop kutsukoketar, antzerako izango diez. Musikoen aldetik aldaketa batzuk egongo die, Aimarren agendie nahiko gatirua, nahiko lanpetute dago, da orden zuzenekorako ezin zan egon, ze beste konpromiso batzu dekoz. Orduen Dani Del Valle, beste gitarrista Durangar bat egongo da, beste lagun eta danok ezagutzen dugu Dani, zen maiatako gitarristidan, eta orduen alde horretatik, zuerte handitze bai. Eta gero, Iruñar trompetisti eta trombonisti besti egongo, orduen trompetan egongo da beste nire alabi eione,
haue trompeti ikesi bane erdi mailako ikasketak egin zituen, eta bera ongo da, eta gero trombonista ongo da Borja Ruiz, Gasteizko beste gazte bat, orduen ongo gara talde osue, eta diskoko kantak egingo duguz, antzera samar. Eta, gehituko duguz beste pare bat abesti, purba boluitzeko kontzertue. Espero dugu dana ondo jutia, eta hementxe utziko dugu, imaginatzen dugu bere bidaitxua ere egingo da bela diskak, edo gutxienez hori esperantza ere badeko zutela, ez? Hori ja ez da gure eskuriz, ingik esango zut, olako proiektuek definidu barik gelditzen dizenak, ez diezenak estan baten kabitzen zu, lehen joeten zinen CD bat erosten eta jazz, pop, rock, dana estanteri eta akueratzen zen duen. Guri ez da mugitzen ezer definidu estilo baten orduen, alde horretatik ez da perresa mugitzie proiektue. Eta gero, badakigu, gaur egun proiektu barrizek biztaratzie saia da, ez egoera gaitik, beti izen da saia, ze beti hor manejetzan gara, beti lehen lerrokuek egoten die, eta bigarren eta beste lerro batzuetan gaudenok, saia hauekin jago, eta hori ezin dut esan ezer, suerti badegu, zeo zer, bidiengo dau, eta bestela, beste gauza. Bada espada gonbitea luzatuko dugu ostegunean arratsaldeko 7etan San Agustinera hurbiltzeko, zuzenian ikusteko, disfrutatzeko, eta gero-gerokoak eskerrik asko Ander Ercilla gurekin izatearren, ondo segita, horrengor arte, agur. Agur, bai.